Euskaltzaindiak 100 urte, Euskara Batuak 50 urte. Gaur, guretzat, guztiz egun gogoangarria da. Askotan esaten dugu egun historikoa, egun gogoangarria. Gaurkoa, bene-benetan, zinzinez esaten dizuet, guretzat ezinbestekoa dela. Gaur, hasiera ematen diogulako, orain dela, 100 urte burutu zuten, kostatu zitzaien, prozesuari eta prozesu horren ospakizunari bidea ematen diogu. 100 urte eta Baionan hasi. Eta zergaitik 100 urte eta Baionan hasi. 100 urte, beste hau beste, hasieratik bertatik oso argi geratu zen 1918 urteko urtarrilaren 26an Bizkaiko Foru Aldundian proposamena egin zutenean orduko talde abertzalekoek beharrezkoak zirela akademia baten inguruan euskaldun guztiak izatea partaide. Herrialde eta hizkera desberdinetakoak. Jokoan zegoena etzen nolaneko kontua, ezpada euskararen etorkizuna. Gogoratu, hori proposatu zutenean, proposatu zuten ez bakarrik hizkuntzaren arau linguistikoak, ez tankera horretakoak aurrera eramatea guztiontzat euskara bat izan genezan, ezpada euskararen erabilera soziala ere aintzat hartzea. 100 urte geroago, guri tokatzen zaigu, horri segida ematea, eta horrengo belaunaldiei lekuko hori ematea. Horretarako, jakina, programa oso bat prestatu dugu Euskaltzaindiaren aldetik, eta programa horretan Euskal Herri osoa izan dugu xede eta helburu. Euskaltzaindia ezpada eta ez dago ulertzerik Euskal Herri osoa kontuan hartzen espaldin badugu. Beraz, izan dadila hau, lehenengo ekitaldia, baina ez azken ekitaldia. Urte oso baten zehar, Euskaltzaindiaren presentzia nabarmenduko dugulako, eta ez urte bakar baterako. Ezpada urrengo 100 urteak egin ahal izateko euskara eta euskal kulturaren mesederako. Zergaitik Baionan? Euskaltzaindiaren helbururik behinenen artean beti egonda eta beti izan da Euskara Batua. Euskara Batua ondo ulertuta, ez euskara inposatua, ez euskara goiti bera esarria, ez bada beti gora datorrena, herritik gora datorrena, herriak ekartzen dituena kontuan hartzen duena, eta horrekin, eraiki eta horrekin egiten duena, espazio bat, komunikazio espazio bat, hizkuntzaren bidez, gure hizkuntzaren bidez, euskaldun guztientzat erkide edo partaide izateko modukoa dena. Eta horretan, gaur, gogoratu nahi duguna horixe da. 1978an Arantzazun lehen pausuak eman ziren. Datorren hilean han izango gara, berriro ere gogorarazteko pausu horiek. Baina hori baino lehenago 1974 urtean, horretarako aurre pausuak Baionan eman ziren. Eta Baionako hori ardatz eta oinarri hartuta, aurrera goaz eta bide horretatik abiatuta gaur hori ospatuko dugu. Eta ospatuko dugu, eta argi esan nahi dizuet, ez bakarrik iraganeri zo eginez, ez bada etorkizunari buruz. Etorkizuna dugu eginkizun, gogoratu behar dugu zer egin dugun, eta behar bada hortik irakasbide batzuk atera, baina etorkizuna ez badugu gure aurrean, etorkizuna ez bada gure xedea galduta gaude. Beraz, iraganeri zo eta etorkizunari adi. Eta ondo ulertuta Euskaltzaindia herriaren zerbitzutan dagoela. Eta Euskaltzaindiak herriarentzako onuragarri eta baliagarri espaldin bada, Euskaltzaindiak berez ez dauka beste zereginik eta ez dauka beste esanahirik. Proposamen bat egin nahi dizuet.
eta honekin bukatuko dut. Sartu garenean, zuetariko bakotxak eskura izan du, halako kaiera edo kaderno bat. Kuaderno hori zabaltzen baldin baduzue, edo kaiero hori zabaltzen baldin baduzue, ikusiko duzue gure programa, ikusiko duzue hau, baina ikusiko duzue barruan besterik ez dagoela. Eta sartu garenean, batek, gure maisak esan digu, hori ganoraz eta fundamentuz bete egin behar da. Bai? Eta ganoraz eta fundamentuz egiteko, gaur, kaiera hau hartzen dugu eskuan, gaur lehenengo data jarriko dut, eta hemen egin beharko dugu gutariko bakotxak, gutariko bakotxa horrek gure 100. urteari buruzko kronika. Gaur hasten gara kronika hori. Gaur idatziko dugu kaieronen lehen orrialdea. Hemendik urte betera, kaieronen orrialdeak bete-beteak egon daitezela nahiko nuke. Eta jakina, ekartzen baldin ba diozue Euskaltzaindiari, behar bada argitalpen batzordearen bidez pasatu eta gero argitaratuko dizuegu. Euskarria ez dut esango, ze papera gero eta garestiagoa da, baina bestelako euskarrietan argitara daitezke. Beraz, hori da, egin dezagun guztion artean kronika hori, guztion artean egin behar dugulako. Hortxe daukazue erramintza, hortxe daukazue lanabesa eta lanabes hori zuek bete egin behar duzuen. Guk Euskaltzaindian bete egingo dugun bezalaxe.